Gaur eguerdian, 52 urteko langile baten heriotza deitoratu behar izan dugu. Gure auzoko Manuel de Falla kaleko obretan Construcciones Mariezkurrena enpresantzako lanean. Lehenik eta behin, erakunde sinatzaileok, ala nola Arrosadioko Kultur Koordinadora, San Fermin Peña, Zabaldi, Joar, Arrosadia eta Azpilagainako Gazte Mugimendua, Arrosadiako Euskara Taldea, Sortu Arrosadia, Arrosadiako Merkatari eta Auzokiden Elkartea, Arrosadiako Sare, Ernai Arrosadia eta EH Bildu Iruña, gure babesa eta elkartasuna adierazi nahi diegu senideei, gertukoei eta oro har langile klaseari. Era berean, salatu nahi dugu lan prekarietatearen erruz milaka pertsonak egunero gure bizitza arriskuan jartzen dugula, batzuetan emaitza izugarri honekin. Ezin da zorte txarra hitz egin. Enpresa askok prebentzio neurriak ez betetzeak eta erakundeen utzikeriak eragiten dituzte askotan lan istripuak. Gure ustez, laneko ezbehar tasa gizarte gaitza da, eta erakunde publikoen eta Nafarroako gobernuaren implikazioa behar du desagerrarazteko. Horretarako, zero tolerantziako jarrera erakutsi behar da lan istripuen aurrean. Enpresen gaineko kontrola areagotu behar da, edo prebentzio zerbitzuen publifikatzea gaur egun pribatuak baitira eta ez baitute beren lana behar bezala betetzen. Lan istripuekin amaitzeko ezinbestekoak dira neurri eraginkorrak. Arrosadiako herritar guztiei dei egiten diegu datozen deialdiei adi egoteko.